Kaixo, gaur Maulen gaude, Siberuko hiriburuan. Eta Espartien eta Ardigasnaz aparte, korrikare badela ikusiko dugu hemengo karriketan zen. Eldu korrikari. Nungoa zira? Ni Mauleko. Maulekoa, bertakoa? Bai. Egun berezia gaurkoa? Bai, segur, bai. Korrika baina txirrindan zu? Ni, bai. Enea dinean bai hobeki xiritan bai. Eta nola bizi da euskera hemen, Maulen? Aski ahul da, baina jale bada, ono. Zumait jende jakitenak, bai. Bada zumait, bai. Eta korrika egitera animatu zira zu ere? Bai, nik ere. Bai? Joan nintzen aniren arera eta antzi dut bara korrika. Eta ikusi dut jendeak korrika lartzen gina. Eta hala. Nongoa zira zu? Ni biziniz idautzen mendina. Hala. Hane bai, pastoralak egiten dituzu ez da? Ez. Hane? Ikusi dut bakarrikan. Ikusi bakarrikan. Eta ez duzu gogorik pastoral batean parte hartzeko? Bai, gaur bat, espero dut, bai. Zeben, izton azkar bat gurekin, zer modu zira? Ni liargo urdinak betik heldu niz eta hatxarreko korrikak ezagutuik eta betiranik egiten dut korrika eta ara. Bai. Hemen Siberuan korrikak badu oihartzun pixka bat, ezta? Korrikak ez dakit, euskerak bai. Korrika beharrezko eta ara halak egunaldia, baina ez da korrikan baizik eta euskeraz mintzatzen. Eguneroko hizkuntza dugu eta behar dugu baliatu loko gauza bat. Eta eguneroko bizitzan edo egunero zea besti duzuzuk buruan? Nik euskeraz egiten dut. Dakienekin euskeraz egiten dut. Hutsandiena da, dakienek ez dezen egar. Hemen hori falta, ez? Hegoaldean ere jendeak badaki, baina gero mintzaitzea falta da, ez da? Ara, denak baditugu, pedagogia guztia badugu, hizkuntza eskola guztietan kasik baliatua da, baina karrikan ez dugu baliatzen, ez dugu egarten, eta nik uste hori beharrezko den. Hemen, zahar eta gazte denak korrikaren alde, ez da? Eta ni zoin taldetan nuk. Zaharretan ni edo gaztetan? Gaztea. Zu gazte sentitzen bat zira, gazte. Gaztetasuna ez baita soilik fisikoa. Duri estado de animo bat da. Esperantza nuen fisikoa ere oraindik ukaitea nik. Bueno, hori dikan badugu. Beste batzuekin konparatuaz. Eta korrika egiteko gogoz? Bai, gogoz, bai. Gaur lehen aldia egingo duzula, o korrika hasi denetik beste unen batean egin duzu? Aurtengoan lehena, bai, oraikoa, bai. Nungoa zirazu? Amikuzekoa. Amikuzekoa? Baina Maulen ari lanean eta goizuntan hemendik pasatzen zenez, kola libratu pixka bat. Astelen goiza, badirudi jendea igual lanean tala, baina ere jendea hemen kalean, ez? Korrikaren zain. Bai, estakuru hona izaiten da lanetik ateratzeko pixka bat ere, ez? Astelen goiz batez, hasteko eta bai, Euskararen alde bi urtetaik dugu nitzordua eta gogo honez parte hartzen dugu beti. Bien, ici, au Molon? Oui, je suis Bernay, mais je viens soutenir les Basques. Ah, tu es Bernay. Du Berg, de quelle place? Au Laurent. Au Laurent, Saint-Marie. Laurent de Sainte-Marie. Et tu connais la korrika? J'ai entendu parler un peu, mais je n'ai jamais vu. Je vais découvrir. Tu vas découvrir. Voilà. Quelque chose de très bon. Bon, d'accord. Bon. Ok. Beste egun ematen edo korri egiteko asmoa baduzu? Ez dut uste aurten, zaila izan zaut etxetik urruntzea, baina segitzen dugu, edabideen bidez, bai irratietan, bai internetez eta bai. Ondo jarraitzen aldugu edabide korrika? Bai, uste dut baietz, bai. Pixka bat aukera da ikusteko eskoalegian bagna egiz elkarteari den Euskararen alde eta mementu goxoa da bai segitzeko eta laguntzon baitere entzuteko irratian edo gara. Herria da gorputza, hizkuntza aldiz bihotza. Lestarreko gaztelua, oizen gaztelu gogorra, zure harriek badute, historiarekin zorra. Hitz egin dezatela ba, esan dezaten egia, matalas deitzen zutenak, galdu baitzuen bizia.
egin izan dizkizute uros makina bat kanta, madarikatu daitezen frantses eta frantximanta, burua moztu zintzilik oimendekuzko sugarra, euliak dantzan ingurun beren jai partikularra. Zira? Maulekoa! Eta ondo korrikamen! Vale, venga! Patxipitxapa noraino joango zira zu? Ez dakit! Bai, nungoa zira? Maulekoa! Maule bertakoa! Bai? Maule bertakoa! Bai! Bertakoa!